Kaixo, Aitor! Kaixo, Joni, kaixo. Zegoz! Ondo. Eguraldi bikaina egin du, eta ez, gustora egia esan. Hemenak bipean gaude, baina jakin kanpoan kristal eguzkia dugula, eta egun agatza, egun urria dugu. Bai, oso, olita. Aitor galko eta nungo azera. Horeretarra naiz, eta orain Donostin bizi naiz. Bai. Aga munduakin lotutako pertsona bat zergatiko mundu hau. Bapateko gauza izan zen. Bai! Bapateko gauza izan zen, bai. Korrikanen bilen behobia prestatzen, eta lagun batekin, eta bapatean, arraulari bila zebiltzan Ibaika da hango elkartea, horretako elkartea, arraun elkartea, eta santzuten, nahi ez dute arraun egin, da, momentuan ez genuen oso argi, baina esan genuen, zergaitik ez, nire laguna ezen animatu, eta ni bai, eta handikan, orain bide hortan gabiltza, arraun munduan. Behobia komentatu duzu, Bai. hortaz korrika egitea ere gustatuko zitzaizu zelatasun bezala, ez? Bai, ez naiz korrikalari gustoko korrika asko gustatzaidan pertsona, baina badauka zerbait ez, behobiak, erakartzen duena, ez? Jende asko parte hartzen du, eta badu elkargune puntu bat bezala, ez? Bai. Urte askotan ibilezien behobian. Ez? Bi aldiz, bi urtetan korri egin dut, bai, bi urtetan soilik. Egiteko, egin dudala, ez? Ez, baina, probatu nahi nuen, nahi nintzen egiteko. Bego agauna etorri zen zure mundua, eta suposatzen dut mundu berri bat zuretzeko. Zer eman duzu agaunak Aitor? Zer eman didan? Beti gustatu izan zait taldeko kirola, orduan arraunak hori betetzen du, eta baita ere, itsasoa beti naizta horreta gertu izan ibaia eta portua, Pasaiako portua, beti urrutitzat bezala jo dut, ez? Eta probatu nahi nuen gauza bat izan zen, hortxe etxetik gertu, orduan, zergaitik ez, probatzeko gogo horrekin. Agauna, zeraka agaunak, igual beste kirol batek ez duena. Esako nuke, talde kirolaz gain, daudela beste talde kirolak, oso sakrifikatua eta egia esan, pixua jetxi behar duzu, kiloak, indartu, eta badauka, kirol sakrifikatua da. Eta sakrifikatuaz izateaz ere, erakartasun puntu hori bai badauka, ez? Gogorra eta zu kiloa jetxi behar dituzu, nik bai, deno jetxi behar ditugu kiloak, trainera horrek bizkor jundadin, ez? Agaulari bezala zen izan da zure helburua. Ni esan behar dut, arraunlari bezala utzi dudala, bai? Baina orain nago entrenatzaile bezala, txikien entrenatzaile. Baina eman dit, arraun munduak eman dit, jakitea batez ere ni zeraino iritsi naitekeen, nire burua hobeto ezagutzea, hori gauza garrantzitsu eritzen zaitela, eta gero nik hori izango nuke, batez ere hori, jakitea noraino iritsi naitekeen, ez? Eta ibai kabeak zer eman duzu. Gauza asko eman dit eta kendu ere, nik uste eta azkenean dala zerbait, baina asko eman dit, ez dut gauza gehiago eman dizkit kendu baina ematea, zer eman didan, talde giro eder bat, lagunak eman dizkite bai, eta nik horrekin gelituko nintzateke, laguntasun horrekin, ez? Ez dela gutxi. Ez dela gutxi, ez? Eta gainera, lehen esan dugu talde kirol bada, guztiok bat zeharte, guztiok egin behar duzue taldean, horrek
suposatuko du adostasun bat agaunlarien agotean, Bai, adostasun bat, eta batez ere neko egitura piramidala da, ez? Goinkoak agintzen du, patroiak agintzen du, eta besteok isilik egon behar gara, ez? Eta egia esan, gaur egungo gizarte horretan ez dakigu oso ondo eramaten hori, ez? Dena daukagu ahotsa, dena pentsatzen dugu guk bai badaukagu zer esateko, baina traineran patroiak agintzen du, edo bestela kanpotikan entrenatzaileak, ez? Eta txapelketetan ondo portatzen zinen. Hasieran oso urduri. Egia esan, kirol anaerobiko bat da, non lehenengo minutu batzutan bai zara arnasketarekin eta aurrera eramateko gai, baina gero ja zure burua jun egiten da, ihes egiten du, eta ez dakit zertan pentsatzen duzun, zertara iritsi zaitezken pentsatzea, baina eramaten zaitu, taldeak eramaten zaitu. Burua juten zaizu, egia esan ez dakit nun zauden momentu horretan. Aurrera juten baldin bazea, zoriontsu, ederto, olatuan jungo bazina bezala da, eta atzean zaudena beti, ezina eta gogorrago jartzen da, arraun egiteko garaian. Bai. Eta hogei, internet zeinean kasuan, zein da zure helburua umeekiko. Helburua berez nik esango nuke gazteak gustora pasa dezatela, ez? Baina oso erraza esaten da hori, baina gero betetzea asko kostatzen zaigu. Gainera aurten ni infantilekin nago, beste 3 entrenatzaileekin batera, eta kosta egiten da, baina, helburua berez da beraiek ondo pasa dezatela, baina badakizu, askotan gallinero bat bihurtzen da hori, oilotegi bat, zarata asko dago, eta batzutan karrasi batzuk ebai botea berritugu, nahiz eta ez gustatu. Beak nola agoitzen dute alako kirol bat, zerretuk txikia egia, baina konstiente, bere osotasunean zer suposatzen duen agaunak. Nik uste ez. Nik uste osotasunean oso zaila da. Nik ez dakit oraindikan, agian, eta txikiak oraindikan, galduagoak egongo diani baino. Bai, egia esan, gurasoek edo beraiek beste lagunengatik gerturatzen dira, ibaikara, edo edozein arraun elkartera edo kirolera, eta nik esango nuke gero taldean ondo pasatze horrek, edo aurrera jarraituko dute, edo bestela beste bide batzuk bilatu, ez? Aizkok jongo dira denbora pasaben zela, ez? Bai. 12 urtekin, zu pentsatzu, 12 urtekin argi algenun guk ere zer nahi genuen, ez? Egia esan, hola, sudura sartu, eta auska, no. Gainera mutilak oraindikan nabaritzen da, edade horietan ebai, beraiek neskak azkarrago egokitzen dira, edo erresago kasu egiten digu guri, baina mutilak, zintzaile, dominatu ezinak dira. Bueno, nukatizia, enentzan, nola, gauzak, nahiko agireuko ditut, bizitzen, 12 urtetatik bai? Bai, Joder, nik ez. Bueno, esango nuke 7 urtetak. Egia zozituko iguala, baina oso agia eukizitu nire momentua, nola ez denok edukatutuko, baina oso eske agia ez edukatzea gauzak, oso desegoso sentiagazizit beti. Bai, niri justo aurkakoa. Aurkakoa? Bai, egia esan, beti esaten diate, Aitor, konzentratu zaitez egiten ari zarenaz. Eta ni justo aurkakoa naiz. Ni justo naiz. Gustora nago zurekin, eta pasa daiteke hemen bederatziak arte. Eta gero, Aitor, baina nun zinen bederatziak arte? Bueno, bilen irekin, o beste norbaitekin. Eta esatezu, baina afaria ja prestatuta dago. Bai, pues... Igual, no! Bai, ez du importa, momentuan ondo balemanago, aurrera, ez? Eta hola, azkenean, sentitzen dut, besteek edo momentu hortan nagoenarekin disfrutatu eta nire ideia edo hori hortatik kanpora noala edo galdu egiten naizela pixka bat, ez? Hori da, askatasuna. Ja, bai. Nik uste zu
zure gustatzen zaio, eta nire aizkeak izatea. Bai, baina gerozta heldutasunera itxi, gerozta atrapatuago zaude gauza gehiagorekin, ez? Oraindik naiz aita, baina aurrokiko banuke, aurrakin denbora gehiago pasa beharko nuke. Gurasoak helduagoa beraiekin denbora gehiago pasa. Orduan, ardura gehiago dituzu bizitzan, eta zure askatasuna beste aldetikan, individualtasun aldetik, zailagoa da, ez? Agaunak egin duzu horretan. Nola, barkatu, arraunak? Agaunak egina izan du horretan. Denbora... Zertan, askatasuna da? Ez dakit, ez daukat argi askatasunean... Eske, nik arraunean burua galdu egiten nuen, nire burua egan egiten zuen, egia da askatasun puntu bat, baina gero bai, egunero entrenatzea. Eta udaran irakasle naiz eta udaran batzutan pentsatzen duen, orain Irlandara edo beste dozein tokitara gustora joango nintzateke, ez? Baina arrauna entrenatu behar dut. Orduan, badaukalde batetik askatasun hori, eta batez ere zoragarria eritzen zait, Pasaiako badiatik kanpora atera, bista zoragarri horiek ikusi, itxasotik lurrera begiratu, eta hori aske izateko modu bada, baina bestaldetik bai askatasun hori kendu dit, momentu horretan ezin dudalako bidaiatu nahi dudan tokira edo. Nukoi, behin nun Pasaiako gorria. Atera zara. Zoragarria, Zoragarria da. Bi pareta horiek, ezker eta eskuin, frontoira jolasteko baina pareta dira, Itxasoaren frontoira. Bai, noski baietz, zoragarria. Zapoleta izten bugu bezala. Itxasoaren frontoira. Ezkerreko pareta falta zaigu. Baina bai, zoragarria da. Ezkerreko paretaia. Trunketea. Edo bestela iparraldeko frontoiak, ez? Horreko paretak. Zoragarria. Agaunari buguza izea, agauna itxasoa egiten da, suposatzen dut itxasoa ere maiteko duzula, zer da itxasoa zuetzat. Itxasoan niretzako zerbait gertu baina urrun zegoen gauza bat zen, baina arraunetik hasi ahala, bai beste modu batetara begiratzen dudala itxasoa gaur egun. Beti jartzen naiz buruan, gai izango naiz itxaso honekin uretara ateratzeko, edo ez, olatu gehiegi daude eta agian ondoratuko naiz, edo noizbaite bai egin dut Pasaiatik hartu piragua eta Donostira etorri, Junda etorri, pirauan egin eta esatezu kezka hori, ez? Ura sartuko bazait, gaina tapatu gabe, ura sartzen bali bazait, iritsikoa naiz berriro horeretara pirauan eta lasai, ni beti esaten dut, beti naiz saltxero bat, naiz oso ona arrauna kirolean, baina behintzat saiatzen naiz gauzak egiten. Hori da, probatzea gustatzen zen. Hori da, probatzea gustatzen zen, hori da. Ni oso bedukia naiz. Abentura zara, gustatzen animatzea eta olako abentura. Saiatu da, gustatzen bali mazizu aurrera. Itxasoa egunero ez dago berdin esango benuke. Gizaki bat bezala dara, bizela dago, ugimenduan dago bete, eta hori nola kudeatzen duzue entrenamenduetan, txapelketetan, nola kudeatu behar da itxasoaren egoera. Nola kudeatzen da, zarrisa ez? Zuk esan duzun bezala, pertsonarekin badauka lotura, gora beratxua da. Orduan, gu lasai baldin bagaude eta itxasoa zakar, jendeari prestatu beharriko diozu zakartasun horera ondo arraun egin dezan, ez? Eta gu berriz, urduri baldin bagaude eta itxasoa berriz bare, orduan guk lasaitu gorko gara gozatuz baretasun horretan, ez? Horeretan beti izan da itxasotik pixkat urruti dagoen herrialde bat, eta guk badaukagu nahiko lan ja Oiartzun ibaian ondo entrenatzearekin, noizbehinka olatu txiki batzuk sartzen zaizkigu, baina entrenamenduak, ez? Egin eta horrela ikasten da azkenean, ez dago beste misteriorik. Zuentzako zer dauka
arraunak magikoa. Magiko. Ba 2022 bizi gera, dena teknologiaz josita gaude, eta egia esan, arrauna oraindik ez da aurreratzen, ez? Bueno, bai, material aldetik aurreratuko da, baina oraindik gizakiaren indarrarekin mugitzen den tramankulo da, ez? Ez daka sekretu askorik alde horretatik. Tira eta tira. Arrauna zaparte, kirola zaparte, zerbai ikasita dakazu, edo karreraren bat, edo. Bai, zuri ezagutu zintudan, Aitor Ibargurenen entrevista elkarrizketarekin. Bai, handikan ezagutu zintudan. Eta beraren karrera berdina ikasi dut. Bera informatika ikasi zuen, eta ni baino hobea zen bera. Bera bizkorra zen, gizon bizkorra, baina informatika ikasi dut. Zukete, Josuken. Bai, ezagutzen dut Josu, bai, eta hitz egin dut. Aitago Josu, mucho hangi, bai. Agur Josu. Bai, ezagutzen dut. Noiz bete egon dut, bazkarire emate do berarekin da egin dut, eta bai, beha irakaslea da, nik uste da, bai, badakit. Hau ezagutu nuni, irakaslea. Bale, nekin. Ikasi da bezala. Bale. Eta, galdera bai. Zerretik informatika. Egia esan ez daukat bat ere argi, Arkitektura bai ikasi nahi nuen, txikitatik beti jolas bat eduki izan dut egurrekin eraikitzea gauzak, baina niri Ibargurenen gauza berdina gertatzen zen. Ekin argi zer nahi nuen, eta esan nuen, lana badago, zerbaitik ez, informatika eta gero generazio horretatik jende desente juntzen area, eta orduan, sentitu nintzen taldean bezala jutea hor. Gazer ikastea bera batera, ez? Bai, bera batea hor. Zantzen, ez nuen oso argi, baina bueno, azkenean bukatu eta irakaskuntzan hau. Hortxe gaude, irakasle. Eta irakaskuntzak ere asko beteko dizu, ez? Denbora, bai, orain gainera hilabete gogorra da, ja berez ikasleak praktiketara joan behar dute, urrungo hilabetean, eta azkeneko zirrikitutan gabiltza. Lan pixkat egiten diguten, eta guk ere pixkat egiten dugun beraiekin. Lega bat, asmatuko dez. Bai, bota. Zu erantzuna ere asmatzeko nahi duzu moduan. Zer lotura egingo zenuke zerrete jendeak ageloak separatu egiten ditu gu kontrakoa, nahastu egiten ditugu, eta zer lotura egingo zenuke informatika eta arraunaren Bueno, guk adibidez, Ibaikan badugu Mikel Odriozola martxista, korrikalaria, eta bera da kiroleko entrenatzailea, eta berak orain eman zaie tablet bat. Eta tabletan sartzen dituzte arraunlari guztien pultsometroak eta hori, ez? Orduan, berak eskatu zian, guazen informatikan nola lortu genitzazken arraunlarien datuak eta informazio gehiago, ez? Egia esan, geroz datu gehiago dauzkagu, eta datu horiek, ez dakit informatikariak edo matematikariak nola zenek kudeatu beharko dituen, baina informatikarekin badauka lotura bat, ez? Bere arraunlari bakoitzaren errendimendua nola hobetu eta tresna moduan, edo zerbitzu moduan, informatikak lagundu dezake hortan, ez? Oraingoan bai adibidez Ibaikan telebista bat jarri dugu, ematen du kotxak bezala, zein jongo del nazkarrago, ez? Ergometroan eta bueno, hortxe gabiltza, ez? Informatikakin lotura txikitxo bat entzat badu, ez? Alde hortatik, bai. Ze musika entzuten duzu? Ez naiz oso musika zehatz batekoa, baina ni dantza gustatzen zait. Bai, ez naiz musika jolea edo ez naiz, hasi nintzen behin urte batean trikitixea jotzen, baina ez nintzen oso, ez nu jarraitu asko. Kepa Junkera izan da nire referentaretako bat, hola musika zelta bai gustatzen zait,
folk musika gustatzen zait, eta gero dantzagarriak, edo zer gauza. Jartzen diazuna, dantzatzeko prest. Hortatik aparte, ze zaletasun dituzu. Zaletasunak, gero ez da gutxiago egiten dudan lagunekin egotearena, gero ez da gutxiago egin, baina gustatuko litzateke hori gehiagora egitea. Falta motatzen ditudalako gero zaurrunda onagolako lagunetik, bakoitza bere familia du eta bere bizitza du eta hori gehiago falta motatzen dut. Eta zaletasuna mai inguru batean ondo jan, ondo edan, lagunekin. Eta gero bai zaletasunetako bat da, bizikletan urte batean Noruegaraino jo nintzen, bizikletan. Bai, bakarrikan, eta bai izan dela zaletasunetako bat bizikletan ibiltzea eta abenturaz gozatzea. Bai. Eta horiak sekulako esperientzia izango zen. Bai, hilabete terdi hemendik abitu eta Noruegara fiordoak ikusteko asmoz, baina Oslon gelditu nintzen. Eta geroan buelta egin nuen, bai, hegazkina hartu eta buelta egin nuen, bai, baina zoragarria. Egia esan, bai, zoragarria. Abentura zara izan behar eta holako gauzak egiteko. Ez dakit, bai, azkenean gaur egun mobila daukagu eta Google Maps edo olako aplikazioarekin edozein tokitatik juteko gai gara eta bai, laguntzen du, eta, bueno, aurrea. Esan etxetik ugun zure senidetatzen ugun eta horrek zagitzea izu abentura puntu bat, tentzio puntu bat, ez? Hori da bai polita, ez? Bai, badauka bere, lehen esan dugun itxasoa gara, ez? Muitua eta baretasuna, eta behar dugu askotan, ez daukagun hori, ez? Eta hor laguntzen gaitu, olako esperientziek, ez? Eta egia esan, jende ez ezaguna topatzen duzu, orokorrean Europan ia denak nik esango nuke nahiko atzekoa garela, eta ja ez naiz ausartzen Afrika batetara jutea, edo beste toki batzetara hor ja desberdina izango litzateke. Orain nahi nidez liburu bat irakurtzen Afrikako txirrindulari bat, bere garaian egin zuena, eta hor ja beste bizipen batzuk dira, desberdinak. Biografia da. Bai, da, ustut irakaslea dela bera bai, eta ez dakit noiz egin zuen Afrikari buelta urte eta piko egin zuen. Bai. Aizto, mila esker, etortzea Zuri, eskerrik asko. Milaleko dago oso handia gure ikusleei. Bueno, musu badeno, Agur, gero arte.